Miguel Ángel Kolorezibar, kaixo. Arratsaldean. Bueno, gaur zurekin, betiko moman, Bergaran egin jogu itzordua. Bergarako Justo Garate plazan, hauxe da, plazia, izen hori dakoen plazia beriala itzen godugu, Justo Garaten inguruan. Esan behar da, Bergara erdigunean gauzela. Eta etxe honek ikusten dugun moduan oso zaharrak be ez diala. Pentsatzeko hemen aurretik zeo zerreoko zala. Bai, hau eta bat garren mendeko konstruzio da, hasierakoa. Hau berrixa da, zalantzai gabe. Sasoi batean, behira, gaina ekarri dut erretratu batzuk hemen ikusteko nola zan paraje guzti hau. Oin ikerleku izango den kalia. Eta gero ja hemen ezer, hortu batzuk, tailertxo batzuk. Eta dana aurraxe zan. Hau da, Juan Irigorasek oindala zizango da, bau, laro eta emezortzen ateatako dago erretratua. Eta hola zan inguru guzti hau. Gu gehu, hemen inguruan egon gobe nik ez da? Hemen txe inguruan gare, eta gauzak aldatu egiten dira, ez da? Bueno, Justo Garate benetan, persona importantia izan zen. Bera izan zen, demagun, ba, hogei garren mendeko euskal intelektual, ba, eman korrenetarikoa. Bera jakintxu handi bat izan zen, benetan gizon importantia. Bera medikua zen, baina medikua izateaz gain, ba, kultur gizona, eta, bueno, eragile ondixe izan zen, bera gizon komprometitua zen, euskaltzalia, berak esaten zeban, euskaltzalia zala, baina batez ere egia zalia. Egia beti bilatzen zebana, gizon oso kritikoa, eta hogeita bostean Parisen Buñuelek definitu zeban bezala, mediko humanista, gizon oso humanista izan zen, medikua, eta esan bezala, ba, gauza asko intzituena. Eta leku askotan ibili izan, batera eta bestera, kontinente batean eta bestean. Ez da pentsatzeko hemen jaixo zanik, ze hau orduan ez existitzen, baina bere jaiotetxea markauta daue Bergaran. Haringo dugu bere bizitzen errepasoa, Miguel Ángel. Baldu gara, Miguel Ángel, Justo Garate jaixo zan etxera, barrenkalekaleko eta zazpigarren zenbakixa, eta argi geratzen da, ze bentsen ez da, kartel dotoria. Etxe honetan jaio zen, 1900ko dagonilaren bostian. Eta horrek bere anedotia ere baduka, ze hau plaka jarri zotzen ean, 1987an, Bergara etorri zen ean, bain zotzen, homenaje handi bat, eta baita ere, Bergarako armarrixa ezarri zotzen, eta bere jaiotetxean, plaka jarri zeben. Berak ikusi zeban ean, hasieran 1900ko abuztuaren bostean jarri zen, abuztua? Bergan ez da, abuztua, Bergan da, agonilea. Eta horren, aldatu erazi zeban. Eta horren, marmolistak, azkar da presaka, aldatu zeban, eta alaxe egiatu hori. Dagonilaren bostian jaixo zaba hemen, Justo Garate. Bueno, gaur ikasi du beste gauza bat, Bergaran, abuztua, dagonila gala. Alaxe da, bai. 1900an jaixo zan hemen, baina Bergaran ezen denpura larrei egin hasiera baten. Esan dugu, batera eta bestere bilizala, txiki-txiki jatik. Hoi da, Justo Garate, Bergara eta Argentina tartian bizi izan zen, bizitza guztian. Justo urte hortan, mendiakin jaixo hemen txe, eta urrengo urtean bere gurasoak Elgoibarko jatorrizkoa zirenak, bere gurasoak hartu, eta eraman zeben Argentinara berriz. Han aitzak bazeukan ardixak eta azteko alako negozio bat, eta pixata hura negozio hura pixate suspertzeko eta indarra emateko aruntza joan ziren. Baina gero, 1907an, berriz bueltatu ziren Berga. Zendakigia. Zerratik, zehar piztutxako nor, edo baukan etxian beste zendakilerik edo beste barik? Ez, baina bera izan zen irakurle amorratua, ikasle fina, eta bere bokazinua hortik etorri zen. Bera medikua izan zen, bera pentsaizu, bera bai medikuntzan doktore izan zen, bai Madrilen eta bai La Platan Argentinan, gero bera, ofizio bezala sendagile edo mediku bai izan zen Basurtoko ospitalian, eta baita ere Tandil eta Mendozako hirietan Argentinan. Eta gero irakasle ere izan zen medikuntzan, bai Argentinan eta bai Bilboko medikuntzako fakultatean ere, Basurtoko medikuntza eskolan. Eta hori da, berak hori bere zeukan. Berak edozein modutan, argi zeukan medikuntza etzala bakarrik gauza konkretu zea, ze bere espezialidadea fisiologia eta patologia zen, baina hortaz aparte, psikologia, historia, etnografia, geografia, antropologia, lingüistikako kontuak, hizkuntzalaritza, alor asko ikutu zituen,
eta danetan jakintzu izan zen. Eta gainera berak bazeukan gainera halako kuriositatea. Eta paraje askotatik ibili zen, medikuntza baita ere pixkat espezializatzeko bai Parisen, bai Muniken, bai Friburgon, Heidelbergen, ba, toki askotan egon zen bera ikasten, eta horrela lagundu zion ba, mundua hobeto esagutzen, eta interes berezia zeukan ba, bai Estatu Batuetan eta bai Europako orduko kultur eta zientzia eragileen teoriak eta esagutzeko. Eta horrek ekarri zion adibidez ba, Estatu Batuetako Thoreau filosofua edo eta Alemaniako Goethe zea poeta handia edo bestelako zientzilarien lanak eta itzultzea. Bera itzultzaile izan zen obra askona. Pentsa izu, beratzi hizkuntza baino gehiago dominatu zituen. Horratik esan du hasieran, hainbat hizkuntzatan jabe zara nolabait esateko. Hori da, gizon oso kuriosoa zen. Lan asko idatzi zituen, idazle oparua izan zen, 10 liburu idatzi zituen, eta ba, artikuluak 600-200 gorakoak. Eta, mira, eskuartean daukadan hemen liburu hau, justo garate, un kritikoen laskin banbaz, hause izan zen, bera hile aurretik atera zeban azkenengo liburua, Bergarako udalak argitaratu zebana, eta hemen txe ba, kontatzen ditu ba, bere bizipenak, bere Bergara eta Argentinako nondinorakoak ezagutu zituen persona guztiak, eta bere bizitzako pasarte ugari. Oso liburu interesantea da. Euskal Herriko Unibertsitateekin be zerikusin bat badako, ezta? Nolabait bai, esateko. Bai. Jatorrian bera dago. Ja 1921ean berak arro esaten zeban, berak sinatu zuela ikasle zanean ondiokan, ba Euskal Unibertsitate bat sortzeko lehengo idazkia, lehengo ikaslea hori sinatzen bera izan zala. Eta hori berak arro zeuan hortaz. Gero handik urte batzutara, 1936an, baina Jose Antonio Agirre lehendakariaren lehendakariak eskatuta, berak fundatu zuen Euskal Unibertsitatearen lehengo harria edo izan gozana, edo hala pentsatu genezakena, ba, Bilbon ba, medizinako fakultatea. Eta bera izan zen fakultate horren fundatzaileetako bat. Beti egonda horrekin lotuta, unibertsitate horrekin eta munduko beste unibertsitate askokin, doktor honoris causa ere izendatzera arte, ezta? Hori da, hor nolabait borobila itxi izan, ez? 1980an, okerrezpan hau, Euskal Herriko Unibertsitateko doktor honoris causa izendatu. Hori da, eta bueno, ba, gero izendapen eta ohore asko jaso zituen. Orduan ja, 1932tik aurrera, Bergarako Telesfora dantzarikin batera, Barandiarenekin, Apraizekin, guzti horiekin baita ere, ja, sartu zen Eusko Ikaskuntzako ba, orduko batzorde zuzendari talde horretan. Politikan bertan bera ANV-ko sortzailea izan zen, partidukoa. Eta bueno, ba, hasiera baten, askok nahi zuten bera puntan egotea. Baina, berak esaten zuen, bazeukala politikarekiko afizioa, baina ez zeukala ambizioa. Ambizio horik ez. Eta ordan ba, ez zuen berak politikari izan nahi. Osea, lehengo fase hortan izan zen, eta eragin eukiz eban, baina gero ja gerra 1936 arte edo iraun zuen, eta gero ja utzi zuen politika, eta hori ja alde batera utzi zuen. Berak kritiko izaten segitu zuen, oso kritiko, eta, bueno, esan dezagun, ba, nazionalista heterodoxotzat edo jotzen zutela bera, eta eukizuen bere eragina orduko politikari eta orduko eragileen artean, baina hola modu aktiboan utzi zion politika. Dena da, Espainiako gerra etortzen da, eta erbesteratu egin beharra ukitzen du. Hori da. Berak hori argi zeukan, alde egin beharra zeukala, eta gainera eragin zuzen eukizuen ja azken erabaki hartzeko, bere koinatuaren anaia Arrasateko zea, apaiza zana, Hernanin fusilatu zutenean, bordoen txerabaki zuen aurra ja jasan ezin ezala, eta 500 bat aurren mediku bezala, Frantziara untziratu zen, eta antxe abiatu zen, gero handi Belgikara joan zen, eta ja Belgikanan bere zain zeren, bere emaztea eta semeak, eta bueno, eurekin batera ja elkartutakoan, gero ja handi ja Argentinara joan zen. Buelta usan, Bergarara? Berak, gueltatzeko gogoa zeukan beti, irrika, baina argi zeukan gauza bat, bera beti esaten zuen Frankon diktadura edo bere eragina bukatu arte ez zala inoiz gueltatuko. Eta 1967an bueltatu zen lehengo aldiz,
Eta jaso zituen hainbat homenaje zirela eta lehen aipatu duen bezala, ba, Euskaltzaindiko urgazle edo Euskal Herriaren adiskiden elkarteko kide eta olako hainbat domina eta izendapen jasotakoan, bueltatu zen orduan, gero bueltatu zen 82an berriz, eta 87an izan zen ba, bere azken etorrera eta omenaldia egin zitzaion garaia. Eta gero ia 1984an bizitza luze eta oso interesgarri baten Ostian, gaur konturatu gara, han hil zen, Argentinan hil zen. Argentina, bai. Miguel Angel, gaur saiatu gara laburtzen, esan dakoa, 84 urtetako bizitza oparua. Hoi da, argi gehiatu da hemen jaiozala justo Garate jauna, baina gutxi jakingo dabe seguramente hemen barruan bizilagunek setxukun eta zedotore preparatu daben, kasik esan lehiken museo txiki bat. Alde batetik, justo Garatei buruzko informazioa panela handi baten dago, bere bizipenak, berak esandako kontuak eta hoiek jasotzen dira, eta ez horri bakarrik. Etxe hau nola zan 16. mendera arte, 16. mendean ere nola berreraik izan hau, eta gero gaur egunera arteko ibilaldia etxe honena nolakoa izan den. Hori oso interesantea bea barruan ikusi daiteke. Eta hortaz gain, garai jatorrizko etxearen zenbait tresna, zenbait ate eta zenbait erramintza bertan ikusi lizke. Ni uste merezi da bela bertan ikuste. Horretxekin bukatuko dugu gaur, Miguel Angel, guazen barrura.